batean gauza asko egin daitezke. 37 batuketa ere egin daitezke. Edo 58 sardexka jarri mahai baten gainean. Eta 11 aldiz esan ez gustatzen ez eidanari. Edo 30 parkeari ama matabiok. 22 gol sartu daitezke. Edo saliz egin daiteke negar. Edo 6, edo 7. Eta 10 aldiz esan nire izena. Izaro! Edo 60 musu eman daitezke. Ta oso luzea bada bakar bat. Nahi dugun etorkizuna irudikatu dezakegu. Minutu batean gauza asko aldatu daitezke. Minutu bakar batean.